Aotxa.info. 12 urte pasa dira Karmele hiltzenetik eta bueno, ba, instituzioek aitortu ez eta orain arte izan ditugun edo burutu ditugun ekimenak debekatu, zapustu egin dituzte eta garrantzitsua iruditzen zaigu ba, Karmeleri gertatutakoa aitortzea eta horretarako nahi dugu Karmelek nolabait eta berari gertatutakoa leku bat izatea gure herrian eta horretarako ba, otsailean egin genuen ekitaldi jendetsuan ja iragarri genuen monolito bat jarriko geniola herrian. Azkeneko hamarkadetan 16 pertsona hil dira sakabanaketaren ondorioz eta zehazki Nafarroan bi, Sara Fernandez eta Karmele Solaguren eta oraindik ere sakabanaketa politikak bere horretan dirau eta konkretuki Barainenen badugu Xabi Sagardoi gaztea oraindik Soriako gartzelan sakabanatuta dagoena eta garrantzitsua iruditzen zaigu horrelako heriotzak aitortzea. Alde batetik gerora ba, gauza hauek edo gertaera hauek berriro gertatu ez daitezen eta nolabaiteko azkeneko gure helburua delako ba, dispertsioarekin amaitzea. 12 hilarri mugarri jarri ditugu udal plazan, ba, pixka bat irudikatzeko aitortzari gabeko pasadiren 12 urteak Karmele hiltzenetik. Eta bueno, ba, gure asmoa da orain babes hori lortzea, ez, herri mailan eta horregatik ari gara atxikimendu kanpaina batekin. Eta dagoeneko lortu ditugu 300 argazki baino gehiago, baina askoz ere gehiago lortu nahi genituzke. Eta ondorengo pausua izango litzatekeia gure herrian Karmeleri monolitoa ipintzea.